Kanal berriaren harpidetza egizu. Hemendik aurrera nire lan berriak karaokeak sortu dudan kanal berrian igongo ditut, Txantxangorriak euskal karaokeak. Nire lanak jasotzen jarraitu nahi baduzu, kanal horren harpidetza egitea eskatzen dizut. Nire betiko kanala Txantxangorria orain arte igondako karaokeekin martxan darrai, kanta bat ez baduzu topatzen frogatu beste kanalean. Eskerrik asko. Hemen ikus dezakezue nire kanal berriaren izena, Txantxangorria euskal karaokeak. Harpidetza egiteko botoi gorri hori sakatu. Ezkerreko menuan agertuko zaizue nire harpidetza. Nire blogean ere ezkerreko menuan badituzue nire bi kanalen harpidetza egiteko tokia. Eta karaoketekan karaoke guztiak ordenaturik erraz erabiltzeko. Abestiak taldea edo abeslariaren izenaren arabera zailkaturik daude. Klikatzen baldin badugu abestiaren izenean, eramango gaitu igonda dagoen kanalera. Txantxangorria edo Txantxangorria euskal karaokeak kanalera. Adibide moduan, bi abesti aukeratuko ditugu bakoitza kanal batekoa.